Landare errubi zelaitik ari gatzaizkizue zuzenean partida ematen eta oraintxe bezala, oraintxe hasi da norgehiagoka derbia izango dugu, Gipuzkoarren eta Bizkaitarren arteko derbia, hain zuzen ere Hernani Klub Rugby elkartea eta Balteksa taldea, Bilboko taldeak. Orain dela minutu erdi bat eman dio hasiera epaileak norgehiagokari, Hernanik jarri du jokoan baloia, eta ostikada luze baten ondoren, hain justu ere Pello Perezek zangoz jo duen ostikadaren ondoren, albora bidali du Bilboko taldearen esparrura, hain justu ere Segu lerrotik eta 20 metroko lerroaren erdialdetik, Urumea errekaldean, Hernani jarriko du jokoan, alboko sakea eskasa. Erdialdea botatzeko asmoa zuela iruditu zaigu, ongi harrapatu du Mikel Perezek baloi hori eta ustaltzelaxoa osatuta, metroak egin, aurrelarien bidez, eta ensegua izango da, bai, partiduko lehen ensegua. Holaxe, hasi eta eman, hasi eta egin ensegua. Ez da gaizki, Hernani arrentza jakina. Orain arte jokatutako partidu guztiak irabazi dituzte, txekoek, 4-4, eta emaitza esanguratsuak lortuz gainera. Ondorioz boteta huts, lehenengo minutuan, eta laizter esango dizuegu, ahal badugu behin izan ere, han ezker hegaleko banderatxoan egin dute Hernaniarrek ensegua, eta orain Anartzelosegi saiatuko da, ahal badu behintzat, gailuan beste 2 puntu gehitzen orain arte lortutakoari. Hoixe da, 2 puntu gehiago Anartzelosekik, lortutakoak partida hasi eta berehala Bilboko taldea. Urdinez, erabat, goiti bera, eta Hernani betiko janzkerarekin txuri, gorri eta berdeak. Gaur hasieratik izango da zelaia lokaztua, azken ordu hauetan euri desente egin baitu, eta joan den asteburuan ere lokaztuta baldin bazegoen, horrek ere eragina du, eta zaila izango da jokaldi ikusgarriak egitea. Zelai erdi aldean, Armailaren alboko marranen alboan gertatu da uztartze ireki hori orain, erasoan dihardute Bilbotarrek, Bizkaitarrek, eta okerrez banago joan den igandean eta aurrekoan ere eman genizuen multzo honetako, ohorezko multzo honetako zerrenda, eta ikusita Balteksa izena,
gure akatsa izan zen ez genuelako Euskaldun talden artean zerrendatu, baina biztan da, akatsa handi xamarra egin genuen, Bilbokoak ere, Euskaldunen multzoan sartu behar baititugu. Ea berriro zelai erdian, orain Hernani erasoan eskura jokatuz, markagailuan 7 eta huts, gogora dezagun, ezkerraldera zabaldu dute etxekoek baloia eskura jokatu nahian, eta aurrelarien arteko norgehiagoka izango da. Ezkerraldera eskura jokatuz, eta han Mikel Perezen bikain hartu, Komarraren gaingainetik iai esango genuke jokaldiari jarraipena eman nahian, baina momentuz Hernaniarrek darabilte baloia eskuetan, Igor Etxeberriak baloia eman, ongi, uztartze irekia antolatu dute etxekoek, eta erasoan jarraitzen dute, berriro Mikel Perez, badakizu joan den egun esan genuen, baloia sarritan pasatzen dela berak sarritan izaten duela baloia eskuetan, orain uztartze irekia eta zigor kolpea bilbotarren kontra. Azkar jokatu dute Hernaniarrek, sartu ere bai Pello Perez duen indarrarekin, eta baina azkenean erori egin zaio, ez du ikusi nunbait epaileak horre aurrera pasea, baina entzule errautik 10 metrora dihartute Hernaniarrek, uztartzea, fase berri bat hasiera emanez, eta enseo izan daiteke, pasean utz egin dute Hernaniarrek, Oier Laskurain jaso, nola edo ala berdegunean, baloi hori eta berriz ezkerrera, ez, nola bai, baloia estaltzeagatik edo, baloia legez kontra estaltzeagatik edo, ederki hemen ari zaite Inigo lankidea, nunbait epaileari busti egin dakioke berak dituen txartelak eta apuntatzeko ensegu gileak. Ikusten baditu, hori beste kontua izango da. Bitartean, baloia bilbotarren alde da, eta alboko sakua egingo dute. Ikus dezagun erdi parean eta bikain Mikel Perez goitikako baloi hori bi eskutara jaso, uztartze laxoa antolatu, metroak irabazi, Eneko ongi lotu du baloia eta jokaldi kateatu nahian jardun dute, baina nonbait ez arauzko distantziri ez usteagatik, zigor kolpea bilbotarren kontra, eta Otaino saiatuko da orain jokoan jartzen. Alboko sakea, eskasa, ensegulerrutik, bilbotarren ensegulerrutik, eta 20 metroko lerroaren erdialdean, eta pentsatzen dugu, hau luze bialtzeko baloia dela, luze jaurtitzeko baloia, erdi parean, ongi jaso Hernaniarrek, ezkerraldea erasoa Pello Perezek, eta pase bikaina egin du, eta azkenean jokaldi landua, eta ondorioz partidako bigarren ensegua Hernaniarrek. Ondo, jokaldi landua, utzik egin gabe, eta Santiago iruditu zaigu azken pasea jaso duela, eta baita ensegua ere. Gaur 11 zenbakirekin diharduen jokalaria.
Ondorioz, eta gainera, erresa zen, agetaratzea, transformazioa, eta Anartz Elosegik, bigarren, ensegua agetaratzeko edo hagen artean sartzeko ez du inolako arazorik izan. Hortaz, markagailuan, 12 eta huts aurretik Hernani, partidak hasi besterik egin ez denean, bikin atzealdean jasotako baloi hori, Oier Laskurain tartekatu da, eskuin hegaletik erdialdera sartuz, eta orain aurrelarien arteko norgehiagoka izango da, baloia hori batzuek eutsi egin nahi diote, halaxe gertatu da, Hernani nagusitu da uztartze ireki horretan, eta baita ederki bideratu ere jokaldia. Zelaiaren erdialdean gutxi asko, eta orain pixkanaka bilbotarrak eraso antolatu nahian. Gainera, beraien alde zigorkolpea izango da. Baloia erasorako bide hartu du baloiak, zangoz baloia ostikatu ondoren. Gogoratu, dagoeneko 11. minutua betetzear dela, Hernani bi ensegu egin ditu jada, eta markagailuan 14 eta huts, bi ensegu, gehi bi gauzatze, bi transformaketa, eta ondorioz 14 eta huts, Amaika minutu bete direl ondoren. Eskasa. Alboko sakea, Hernaniren alde, jadanik jarrita 2, 4, 6, 7 joker beraz, jokalari guztiak, Baitzotaino baloia eskuetan duela, ea ze kombinazio egiten duten, edo aurrean edo erdialdean. Keinu egin ondoren, Mikel Perezek ez du hartzerik izan bi eskura, baina bai eskuz jo eta baloia berdegunera erori ondoren, Mikel Perezek berriro jaso, metro batzuk aurrerantz egin, tinko, sendo Hernaniarrak jokaldi horretan. Jokaldi antolatua, orain zabaldu eta aurrelariek tarteak zulatzeak egin ondoren, izango dute aukera hiru laurdenetako eskura jokatzeko. Hala ere, epaileak zigorkolpea adierazi du, eta nik uste dut nahiz eta aukera ederra izan agetaratzeko, nik uste enseguak ziurtatu nahi dituztela Hernaniarrek lehen bailen, gehigarrizko puntua lortzeko, eta horixe gertatu da eskasera, alboko sakera, baloi hori Bilbotarren ensegu lerrotik, 15 metrora edo, hor nonbait. Hirugarren enseguaren bila Hernaniarrak, eta aldiz Bilbotarrak defentsa tinkoa egin nahian edo egin beharrean du jokaldia. Bi eskutera, Baitzotaino, luze oraingoa, Mikel Perez atzean zegoen, eta bikain jaso du, eta orain baloia aurrelarien bitartez, kasi ensegu lerroraino ailegatu dira Hernaniarrak, pare bat 3 metrora, baina baloia ezin kontrolatu, azkenean Bilbotarrek lapurtu egin diete baloia, eta orain pensatzen dugu, defentsako ostika da, baina ez, baloia pasea, eutsi,
Uztartzerik antolatu, agapean jaia, eta azken momentuan defentsako ostika da, Anar Zelosegik hartu duena, Mikel Perez, ezkerraldea, Anaiari, Pello Perezi, Igor Etxeberria korrikaldia egin, eta ezkerraldetik ensegu izango da, partidako ensegua. Errepikapenean ikusten ari gara, pixka bat aurreko jokaldi hori, eskuin hegalean bikain jaso bi eskura, eta ezkerraldera paseak eginez, eskura jokatuz, han aurkitu dute zuloa Hernaniarrek, ez dakit ikusterik izango dugun. Ba ez. Gaur ez du errexe izango, batez ere han ezkerraldean, ezker bandera etxoan egiten diren segu gileak, nortzu diren. Bueno, asko dakizuen bezala, Armaila errepidearen ertzean dago, eta urrun xamar gertatzen zaigu batzuetan. Ez du gauzatu, Anar Zelosegik, hortaz, 19 eta huts aurretik Hernani, partida hasi zenetik 15. minutua bete denean. Kasik ensegu bi behintzat antzekoak, ezkerralditik eginikoak. Ba, ez du 10 metroko lerroa gainditu, ostika horren ondorioz baloiek ez du gainditu, eta badakizuen bezala, askok hori gertatzen denean, kontrarioak aukera dezake edo sakea errepikatu, edo uztartze bildua zelaiaren erdi-erdian, baloia jo denetik. Azken partidetan eta partida askotan ensegu asko egin dituzte Hernaniarrek, eta momentuz 3 ere bai. Pello Perez baloiarekin, Igor Etxeberria tinko sartuz eta dozenardi bat 8 metro irabazi ondoren, Josek ezkerrera zabaldu du, Mikel Perezek, baina azkenean aurrera eroriarren baloia, ez dute bilbotarrek behar den distantziari errespeturik izan, eta ondorioz Igor kolpea urdinen kontra, bizkaitarren kontra, Pello Perezek luze, eta alboko sakea. 22 metro eta 10 metroko esparru horren erdian, hain justu ere. Baina jokaldi antolatu, Guaizotaino eskutan baloia eskutan duela, eta Mikel Perez kapitainak jokaldi antolatzen, baina non baite Ugaizotainok Hernaniren alde pikin bat jaurti du baloia, eta orain bilbotarren alde izango da, haiek aukeratzen dutena, hain zuzen ere uztartze bildua. Antzematen dugun bezala, iaia partida hasi zenetik Hernaniari da jokoaren ekimena izaten, eta defentsa lanetan, gehienetan, bilbotarrak. Baloia uztartze erdiak sartuko du, bi uztartzen arteko pasabidean, eta Hernani tinko bultzatu du, sendo ala ere, ozta, hirugarren lerroko giltza jaso du baloia berdegunetik, eta bigarren fasean uztartze irekia, pentsatzen dugu aurrelari bilbotarrek behin baloia argi edukita, baloiaz argi jabetuta, zangoz
defentsa ostikada emango dutela, baina hortarako baloia garbi eduki behar dute, horixe gertatu da. Defentsako ostikada, baina Pello Perez erne zegoen, baloia bi eskutara jaso, Uztartze ireki antolatu, eta aurrelariek tartea ireki nahiko dute, zuluak egin nahiko dituzte gero argi eta garbi jokaldi antolatzeko eskura. Baloia ongi hartu dute, baina lehenbizi zuluak egin behar dira, eta hori aurrelarien lana da. Mikel Perez jaso du ezker aldera, Pello Perezek anaiak zangoz, eta alboko sakea izango da, izan ere, bilbotarren eremuan, esparruan, 10 metroko marraren inguruan, ditugu kokatuta, eta eskase alboko sakea izango da, orain zerbait gertatu zaie, bilbotarren botak edo, lokatza handia da, eta bigarren lerrokoak behar du denbora pitin bat. Ez dakigu, oinetako botak, takodun botak aldatzeko edo laizter ikusiko dugu. Eguraldia ez dugu aipatu, lokatza badagoela bai Hernanin, ja 2 asteburu segidan euripean eta berdegune naturala duenez landare errugbi zelaiak, landare toki errugbi zelaiak, ez da erresa izaten lokaztu gabe edukitzea zelaia, baina demoraldia hasiera xamar denez, oraindik ongi dago zelaia berde, ia erabat berde, baina jakina, euri zaparradek putzuak eragin dituzte, eta horrek jokoan eragin izango du gehien bat bigarren zatian. Ea epaileak txistoa jo du, alboko sakea ateratzeko. Hala ere, bilbotarrak elkarrekin ari dira hor ez dakite jokaldia antolatzen edo. Hau 5 jokalari, Ilaran jarrita 5 jokalari, Bilbo jarriko du jokoan. Bilbotarrek esan nahi dugu. Eta berriro baloia aurrera erori denez, aitzina erori denez, aurrera pasa eta alboko sakea eren ondoren, bigarren fasean, Uztartze irekia. Badakizuen bezala, esan beharra dago, jakina, armailetan ez duzu zarata handirik entzungo, jenderik ez delako, oso gutxik sartu ahal izan dute landare tokiko armailetara. Gaur aurrekoen ez bezala, ordezko jokalariak, entrenatzaileak eta taldeko delegatuak eta medikuak eta denak errekaren aldeko ordezkoen eserlekuetan jarri dira gaur. Edo jarriarazi dituzte. Uztartze bildua bitartean, eta eskura jokatzea erabaki dute, ozta-oztari eutsi diote baloiari, nahiko zaila gertatzen ari da jada, Anartz Elosegi baloia bieskutara hartu du, eta eustea lortu duen arren, ez da erraza izango orain paseak ongi bideratzea, baina momentuz bintzat ezkerraldera, ezkerregalean, 10 metroko lerroa gaindituta, jada, Erraniarra Pello Perezek ostikatu, zangoz jo, eta defentsa lanetan bilbotarrak marka adierazi dute, horrek esan nahi du, jokoa gelditu, eta orain zuzenan eskasera. Beti ere, Erraniren alde izango da. Aipatutako eskas hori. Ugaitz Otaño baloia eskuetan, azken minutua doetan
behin hiru ensaiu egin da Hernani, pixka bate izango genuke moteldu egin dela jokoa, Mikel Perezek ezkerra aldera eskuz, Pello Perez, Kepa Mijangos, baloiari eutxi tinko, eta orain eskuinera, Mikel Pereze berriro, Nartzelosegik eskuin aldera Oier Laskurenek jaso du, berriro Nartzelosegi, Uztatze irekia eragin, eta ezkerra aldera, buelta berriro. Eneko Noriegak bikain hartu du baloia, baita eutxi ere, talka guztiei aurre egin ondoren, eta Pello Perez, ezkerra aldera. Orain bai, zuloa irekitzeko aukeran dira Hernaniarrak, eta oker ez banago, ezkerre galean, Mikel Egigaraik, egin du Hernaniarren laugarren ensegua. Hortaz, jada, lau ensegu eginda, gehigarrizko puntua ere, eskutan. Eta oker ez banago, hiru ensegu behintzat, antzekoak eskura jokatuz, ezkerre galetik sartu, korrikaldi bizia egin, eta ensegua guk Mikel Egigarai izan dugu, nik uste du baietz. Laizter aipatuko izkizuegu. Eta han urrun xamar denez eta oso hegaleko marraren parean, ez da erraixa izango Nartzelosegirentzat laugarren ensegu transformaketa gauzatzea, hagen arteratzea alegia. Ona izan da, ona, eta baita lortu ere, ondorioz, 26 eta huts Hernaniren alde partidako 35. minutua bete denean. Esan behar dizugu, jardunaldi honetan, beti ere Espainiako ohorezko B mailako multzo honetan, A multzoan, gaur 5. jardunaldia dela jokoan, aurreko asteburuan Hernanik atzeratutako partida jokatu baitzuen, eta bestek ez zutela jokatu, beraz parekatu dira jokatutako partiden kopuruan, eta hau 5. jardunaldia da, 5. jardunaldia. Eta honela dugu sailkapena, gaurko partida jokatu horretik. Hernani da lehen postuan, 20 punturekin, 4 jokatu, 4 irabazi. Aldeko tantoak 229, kontrakoak 40, defentsarik onena orain arte Hernaniarrena. Eta gaurko kontrarioa, Alexa kontrarioa Bizkaitarrak, 10. postuan da, 5 puntu dituela, Balteksak hain zuzen ere, 4 partidetatik 1 irabazi du, ez du partidarik berdin du eta 3 galdu ditu. Aldeko puntuak 85 ditu, kontrakoak aitzitik, 128 beraz, 43 tanto negatibo esango genuke. Aldiz, Hernanik, 189 tantoko, nolabait positiboan ditu. Enseguak 37 egin ditu jada Hernanik, eta bera da, arlo horretan ere nagusi. Kontra 6 soilik jaso ditu, eta horretan ere, jasotako ensegue aldetik, talderik onena da. Gehigarrizko puntuak 4 lortu ditu jadanik, eta esan dugun bezala, 20 puntu. Lehen sailkatua aldiz, Universitario Bilbao Rugby taldeak, Balteska taldeak, esan dugun bezala 10 postuan diardu, 4 partida jokatu, 1 irabazi, 3 galdu, 85 puntu egin, tanto esango genuke 108 hartu, eta beraz 43 kontrako. Ensegu aldetik 13 egin ditu, alde handi xamarra dago, bien artean, Hernani eta
Universidad Bilbao Rugby taldearen artean, eta esan behar dugu gehigarrizko puntu bat duela lortua. Gainbegiratxoa eman diogu sailkapenari, gogoratu Hernani dela sailkapen burulen postuan eta hurbil Bizkaia Gernika puntu batera, 19 puntu dituela. Ondoren, 3. postuan Donostiako bera-bera, 3 partida irabazita, Bizkaia Gernikak ere 4 irabazi ditu, Hernani Adina. Ondoren, 3. postuan Pasek Belenos taldea, 13 punturekin. Ourense, 5. postuan 10 punturekin, Zarautz datorren asteburuan, Hernanien kontra hariko den Zarauzko taldea, Gipuzkoarren arteko derbia beraz. Esan bezala, 6. postuan dihardu, 2 irabazi eta 2 galduta. 9 puntu ditu Zarautzek. Horrek adina, Ferrolek ere 9 puntu ditu, 2 irabazi, 2 galdu. Gasteizko taldea da 8. postuan, 8 puntu dituela, 2 irabazi eta 2 galdu. Bere gibeletik, Eibar taldea, 9. postuan, 5 punturekin, eta lehen esan dugu 10. postuan Bilboko taldea, eta ondoren Unika, Iruñakoa, 11. postuan, jokatu dituen 4 partida galdu dituela, 2 punturekin da, eta azkena, Uribealde Bizkaiko taldea, Mungialdekoa, 4 jokatu, 4 galdu ditu, eta puntu bateakin da, azken postuan, 12. postuan, Bizkaiko taldea. Euripean hasieratik, hemen Landa Rugby zelaian, argia ere ja naturala pixkanaka iluntzen, alboko sakea. Alboko sakea ondoren epaileak uztartze bildua adierazi du. 38. minutuan jada, azken saioa Egi Garai, lapurtarrak egin duelarik, hori izan da 4. ensegua. Zatia amaitzeko oso gutxi geratzen da, hain justu ere, minutu bat arauzkoa, baina gero, pentsatzen dugu etenaldia direla eta pikin bat luzatuko dela, izan baita etenaldirik. Ezkerraldera Hernani erasoan, errekaldera Urumeak freskotasuna ematen dio taldeari, eta handik erabaki dute, kasi jokaldi gehienak egitea, 3 ensegu oker ezpanago han egin direlako, ezkerraldean banderatxoaren aurrez aurre. Hernaniko jokalari bat etzanda dakusagu, Ezker Espanago Peio Perez da. Ea ez du ezer, lehen gogoratu, azken partiduan, Landaren, izan zen liskarrik momentu batean, mutur joka handi xamarra gertatu zen, eta Mikel Imazek kolpe handia hartu zuen, eman zioten. Ondorioz, zainketa lanak egiteko eraman zuten, erietxera, eta berehala badakizuek gaur egun edo zein tramankulo dela, gailu dela bidaltzen dituzte argazkiak, eta egia esan muturrik handi xamarra zeukan Mikel Imazek, eta gaur jakina ez da partidan izango. Ea markagailuaren alboan baditugu kartelak laguntzailenak, Kursal eraikuntzak, Bilbao Arizeta eraikuntzako gaiak saltzen dituena, Induskin rotulazioari jaso egiten dion, rotulazioan diharduen entrepresa, hortxe zelaian dagoen pankarta pean nola bait dezatearren egingo dute, uztartze bildu aterako dute.
bilbotarrek jarriko dute jokoan baloia, eta Errani bultza arren uste dugu nola edo ala lortuko dutela baloia ateratzea, ez ba, epaileak zigor kolpea adierazi du, Erranik egin duen indar eta ahalegin horri etekina atereaz. Zigor kolpea beraz, pesatzen dugu albora botatzeko aukera izango dutela. Erraniarrek eta ondorioz jokaldi antolatu handik. Hori da. Gutxi asko 22 metroko lerroan, beti ere Balexa taldearen esparruan, bilbotarren esparruan. Eta lehen zati amaitzear, lehen ondo esan dugu, baina orain bai, orain ongi esan beharra daukagu, 33. minutua betetzear dela. Igor Etxeberria eskuinera, berriz berak jaso, eta zabaldu Anartzelo segiri eskuinaldea, eta Igor Etxeberriak egingo dugu. Jokaldi bikaina Erranik egin duena, eta Igor Etxeberriak amaiera eman diona. Enseguarekin, eskuin banderatxoan. Ezkerrean eta eskuinean ari dira Erraniarrak ensegua egiten, horrek esan nahi du, jokaldia bizpahiru lau bost fasetan antolatu ondoren, eskura zabaldu eta jokaldia amaitzen asmatzen ari dira. Igor Etxeberriak egin du, eskuinetik, eskuinaldean, eskura jokatuz, esan dugun bezala, taldearen 5. ensegua. Martxal Aramendi ikusten dugu zelaian, ja orain erraz ikusiko da, kamiseta oraindik garbi baitauka, eta Erranik beraz lehen aldaketa egina du. Prest dira Erraniko aurrelariak berriro baloia jasotzeko, ezker erdialdean sakin ondoren, Beñat Iradi, Alezia, Eneko Noriega, Mikel Perez, Ugaitz Otaño, ez du ensegua gauzatu, eta ondorioz, lehen zatiko 35. minutua betetzear dela, Hernanik 5 ensegu egin ditu, eta markagailuan 31 eta huts aurretik. Gaurko Euskaldunen arteko derbian, Gipuzkoar eta Bizkaitarren arteko derbian. Baloia bilbotarrek jarriko dute jokoan, zelai erditi, luze, eta bi eskutera osongi jasota Kepa Mijangosek, baloiari jarraipena emanez, edo jokaldiari jarraipena emanez, Elosegi tartekatu da erasoan, eta ezkerre galdetik, korrikaldi bizia Erraniarrak, hortxe izango den segua, ailegatuko ote da, bai, ailegatu da, eta 6. ensegua, ez, azkenean, nonbait aurrera pasea ikusi du epaileak, eta ondorioz, uztartze bildua, berriroean, nahiko ezkerraldean, Urumea erreka parean esango du, gainean ez, bestela. Eta gaur Euskal Herriko erreka eta ibai asko bezala indartsu ari da jaisten Urumea. Hernanik azken luzio urteotan duen kokagunea, zelaia, bi zelai ditu. Gehien bat entrenatzeko erabiltzen dute etxekoek, eta partidetarako lehen zelaia ahalik eta berdegune egokiena izan dezan. Ugaitz Otaño pixka bat zaindu dute han alboan, eta eskasa, uztartze bildua, aukera ona du, Erranik erakutsi du orain arte uztartze guztietan bultzatzeko gogoa, eta oraingoan ere, orain areta gogo handiago jarriko du, ensego lerrotik 5 metrora daudelako erasoan Erraniarrak, eta biztan da, baloia bilbotarrek sartu dute pasabidean,
orain berandu xamarrasei da bultzatzen Hernaniarrak eta ondorioz urdinek lortu dute baloia. Ea batzuk erasoa antolatu edo defensa antolatu nahian eta besteak defensa horren ondorioz egin zezake jokaldian geratu nahian. Azkenean, kanpora, albora eta 22 metroko lerroaren parean, Hernaniren alde, izango da alboko sakea eskasa. 3 minutu lehen zatia amaitzeko, hori beti ere legez. Arauzko denborak izan nahi dugu. Hogeitzotaino baloia eskuetan duela, han errekaren inguruan, eskura jokatu, eskuin aldera, ea ezin pase ona ez egin eta ez jaso, baina hala ere, baloiaren jabe Hernaniarra, hagen aurrean 22 metrora, bilbotarren ensegulerrotik 22 metrora, baina beti ere erdialdean, hagen parean eta den bultzaka uztartzela osatu, 8, 10 metro bultzatuz, jada ensegulerrotik 8 metrora Hernaniarrak, erasoan Martxel amendi baloia aurrelaria gidatzen, ezkerraldea zabaldu du baloia eta hor ezkerretik, berriro ensegua, uste du laugarren ensegua dela alde hartatik. Alde hartatik, laugarren ensegua okerrezpanago, beste bat eskuin aldetik, horrek esan nahi du eskurari dela jokatzen, etengabe baloia eskuetan dutelako Hernaniarrak. Hiru laurdenetako jokalarien jokaldia izan da azkenean, eta baloia marraz bestalde, ensegu marraz bestalde, pausatuta. Eta ondorioz, Anar Zelosegi saiatuko da, beste 2 puntu markagailuratzen lehendik zituzten 36 puntuei, 36 puntuak, 36 puntuek gehitzeko. Baloia jaurti gailan kokatu, Anar Zelosegi, urrun xamar da, baina lehen asmatu du, eta orain ongi goratu du, eta baita sartu ere. Haze eguna, Anar. Ona. Ensego, 39 minutuan izan da, baina jadanik 40 minutu bete dira, arauzko denbora. Beraz, amaitutzat emango du laizter epaileak. Baloia bilbotarrek jarri dute jokoan. Baita jaso ere eta Oier Laskurian tartekatuz. Baloia ongi erabili eta orain ezkerraldera Mikel Perezek. Uste genuen bukatuko zela zatia, baina oraindik aukera dute Hernaniarrek. Erlojoa geratu da jadanik, kronometroa, eta azkenean alboko sakera bilbotarrek. Eta amaitu da lehen zatia, 28 huts Hernani aurretik, 6 ensegu eginda. 6 ensegu eginez, beraz, esan genezake inolako zehari gabe, hankasartzeko beldurri gabe, goiti bera nagusitu dela Hernani, arlo guztietan jabetu da eta oso gutxitan aritu da Badelsa bilbotar taldea Hernaniren esparruan. Lehen ensegua bigarren minuturako egina zeukan Hernanik, 10. minutuan 12 eta huts, 15. minutuan 19 eta huts, ezkerretik eskura, 4-5 ensegu egin dituzte Hernaniarrek eskuin galetik, banderatxoaren inguruan, 34. minutuan 4. ensegua Mikel Egigaraik,
Elosek dena gauzatu du, ensaiu guztiak lehenengoa izan ezik, lehenengoa ere bai, denak gauzatu ditu, ondorioz. 34. Minutuan esan bezala 24 huts, 33. Minutuan 31 eta huts Igor Etxeberriak eskuinaldean jokaldi erabat beste aldean egindako jokaldian, eskura, 5. segua eta 6. segua, Erraniaren 6. segua, 36 eta huts, partida lehen zatia amaitzeko minutu pasatxo geratzen zela. Hortaz, 38 eta huts, partida erabakita legokela esango genuke, orain arte erakutsitakoaren arabera. Orain txatxentxoa eta gero arte.
Bazen aurrea. Landaretik berriro, zuzenean. Bigarren zatiri ekingo diote kasu honetan bilbotarrek, berai bai dagokie erdiko sakea. Eta gogoratu, lehen zatian, eta 38 jarri dela aurretik, Hernani 6 ensegu egin baititu edo egin ondoren. Lehen aipatu dizuet, orentxe hasi da, manzaio hasiera. Bigarren zatiari bilbotarrek jarri, baloia eskutara hartu hernaniarrek. Eta jokaldia antolatu nahi horretan, momentu batean kontrolik gabe baloia, uzartza irekia, eskuin aldera jokatuko dute txuriek, Eneko Noriegak hartu du baloia bi eskutara. Bi eskutara hartu dute, ezkerrera zabaldu, eskura jokatu, baina baloiak errasi ez egiten du. Hala ere, balori eustea lortu dute Hernaniarrek, Martxel Aramendi, gogoratu lehen zatian Pello Perezen orde zelairatu dela. Beraz, Pello Perez ez da ari 15koan orain, aurrelarien norgehiagoka, lehia, bizia. Eta orain defentsako ostika da Hernaniarrek, baina lortu du Bilboko jokalaria bizkutera hartuz. Lehen hasieran aipatu ez badizuet ere, orain gogoraziko du lehen ensegua Beñat Iradik egin duela. Hernanire lehen ensegua, bigarren minutuan Beñat Iradik. Eta 8. minutuan Oier Laskurainek. Lehen ezpaitugu berbada aipatu, eta baita hirugarren ensegua ezkerretik egindako ere, Hernaniarren laugarren ensegua, Kepa Mijangosek egin du. Eta besteak, segidan Mikel Bidegaraik, laugarren ensegua, eta besteak esan dizuegun Igor Etxeberriak, eta azkena, 37 utzeko markagailuratu duena Eneko Garziak, erdian ari den jokalariak egin du 38 utz markagailuratu duena. Beste emaitza bat edo beste ere badaukagunez, luzatu egingo dizuegu maila nagusian, euskal taldeak diharduten maila nagusian Baionak dihardu, eta bigarren mailan esango genuke, modu batean esatearren, Frantziako txapelketan, Ipar Euskal Herriko taldei dagokienez, Miarritzek berdindu egin zuen Mondemarzanen kontra. Eta bestetik, gaur Espainiako gorezko mailan, bi euskal taldek norgeia dauka dute. Ordiziak eta Getxok jokoan dira haien partidak. Eta hemen Hernanin berriro erasoko jokaldia, 20 metroko jokaldia eginez, erasoan erabat Mikel Perez jaso du baloia Armailetako esparruaren inguruan, berriro zabaldu, eskuinera, Ugaitz Otaño, Iradik, eskuinera zabaldu, erasora, hegalera, eta Laskureinek baloia jaso ondoren, azkenean lortu du, bigarren zatiko lehen ensegua egitea. Hirugarren minutuan, lehen zatian bezalaxe. 43 eta huts. Zazpigarren ensegua. Oier Laskureinek. Esan dizun bezala, Amultzoko norgehiagoka da gaur hemen landare zelaian ikusten ari garena. Hegaletik jokaldi guztiak, edo behintzat bai ensegua eragin duen jokaldian. Eta esan dezagun gainerako partidak ere, jardunaldi honetako partida
pare bat hiru gaur ere ari direla jokatzen, beste beste Launika Iruñeko taldeak, eta Pasek Belenosen artekoa gauza bera, hemen Erranietan bihar jokatuko direnak, bihar igandearekin, Gaztedi Zarautz, Ourense bera, Bizkaia Gernika Ferrol, eta Uribe aldea Eibar rugbi taldearen kontrako norgehiagoka. Horiek bihar, gaur bi, bihar 3. Bigarren zatiko 5. minutua bete da, jada, zelai erdian, markagailuaren parean, eta gogoratuko dugu, 43 eta huts Errani aurretik 7 ensegu egin ondoren. Ez du gauzatzea lortu ensegu Narzelosegi, eta hortaz, horrelaxe jarraituko du. Erasoan, ezkerraldetik berriro, Narzelosegi tartekatu da, Mikel Bidegaraik baloi jasi du, plakatu dute, eta orain Neko Noriega indartsu, baina zigo kolpea dira zeukan, uzezakeen pixka bate abantaila legea, baina horretan dago kontua, alegia. Zigor kolpea adierazi duela epaileak, eta ondorioz alboko sakea, zan nahi genuen. Ugaitz Otaño berriro, baloia eskuetan duela, baloia jaurtitzeko prez. Jokalari guztiak, 7 jokalari jarri ditu talde bakoitzak. Jokaldia antolatua, Mikel Perezek gibelean jaso du, eskuinera zabaldu, baloia eskuinera ailearaziz edo helaraziz, eskuineko marraren paretik, ailegatu dira ensegu lerrotik 20 metrora gutxi gora bera, eta berriro beste fase bat, ezkerraldea, eskura jokatuz, aurrelarien jokaldia. Defentsa gainean zegoen, eta ondorioz ezin izan du garbi atera baloi hori, Erranik orain bai, Neko Noriega, baloiari eutxi, 12 metro egin, uztartze irekia, ezkerrera zabalduko dugu Martxelek, Martxela Aramendik, eta berriro, eskuin aldera, baloia eskura jokatu, Mikel Perez tartekatu da, baloia lurrera, aurrera pasea hildu zaigu, baina Bilbok darabilenez baloia, utzi egin du epaileak, defentsa kostika da, zelai erdiraino heldu, eta bizi eskuin hegaldetik tartea lortuz, ensegua izan daiteke, aurrera pasea, aurrera hori zai baloia Erraniarrei, ensegu lorrutik 15 metro zirela, jokoan. Ikusten duzu, errepikatuta, lehenbizi ezkerrera, aurrelari baloia jokoan jarri, eskuin aldera zabaldu, eta korrikaldi bizi egin ondoren, ia ensegua Erranik 8. ensegua izan zitekeena. Biztan da, nagusitasuna baliatuz, aldaketak ere, Erranik Ugaitz Otainek utzi du baloia, baloian berriz zelaia, eta uste dute Neko Noriegak ere, zelaia utzi dula. Baloia jokoan, behin eta berriro Errani erasoaldian, bi jokalari aldatu ditu Patri Polidori entrenatzaileak, eta eskura, behin eta berriz eskura jokatu nahian, ikusten dutelako zuloak egiten dituztela, Igor Etxeberri ezkerrera, Nartzelosegi hasiera baten ez du hartu, baina gero bai. Berdegunetik jaso du,
eskuinera, aurrelariei protagonismoa eman nahian, eta enseguleroraino heltzeko 5 pasi metro, eskuinera berriro, beste fase batean, eta orain arte bezalaxe, hegaleraino helaraziz baloia, tarteka kontrolatu gabe, baina zigor kolpea adierazi du epaileak. Anartz Bilbao epaileak hain justu ere. Oso erresa, baina erraniarrek aukeratu dute, Uztartze Bilduaren bitartez, beste ensegu bat egiten saiatu ahal izatea, o saiatzea. Bueno, eskertzekoa da. Horrela jokaldiak ikus ditzakegulako. Bigarren zatiko 10. minutua bete da. 43 eta huts Hernani aurretik 7 entsegu egin dituelarik. Arriskutsu izan eta jokaldia, beraz etenalditxo bat egingo dugu, edo ez dizkizuegu aipatu 15 eta 15koak ere aipatu beharrak dira. Laizter esango dizkizuegu, emango dizkizueko 15koak. Baina Hernani bultzaka, pixkanako bultzaka, baloia zangoz edo oinez kontrolatu, 3. lerrokoa Mikel Perezek eta ensegua, 8. ensegua aurrelariek egindakoa. Aurrelariek egindako ensegua, ea iruditan ikusteri badukagun. Uste dute bigarren lerrokoa izan dela, ensegua egin duena. Edo Abezia edo Otaegi, bietako bat. Ondorio esan dugun bezala, 8. ensegua, bigarren zatiko bigarrena. Aurrenekoa bigarren zati honetan, Oier Laskurenek egin du, 3. minutuan. Orain Laizter ikusten badugu. Eta Anartz Elosegik bat ere zailtasunik ez, 45 hutsekoa markagailuratzeko. Pixkanaka. Tarteka Hernanien zelaian ari den arren Baletza taldea, Bilboko taldea, gehienetan Hernanik diardu erasoan. Orain ere, baloia bikain jaso dugu. Hernaniko jokalaria, bi eskura, Uztartze ireki antolatu, eta berriro pase arriskutsua luzea zelako, baina balori eustea lortu dute txuri gorri berdeek. Ea ba. Aprobetxatuko du, baliatuko dugu aukera. Baletza taldearen 15koa aipatzeko. Lehen lerroan, Ander Blanco eta Peto Joanes Van Staden, arroinak, 1 eta 3. Aztalkaria bizenbakiarekin Asier Benito. Bigarren lerroan 4 eta 5 Jon Seber eta Joseba Hernandez. 3. lerroan egaletan Inigo Fuste eta Inigo Etxebarrieta. 8 giltza Mikel Zubiarrain, 9 Uztartze erdia Juan Etxebarrieta, 10 zenbakiarekin joko zabaltzailea, Joanes Urkixo, ezkerre galean hirugarrenetako lerroan Mikel Zarate, 14 zenbakiarekin berriz, Utzi Jauregi eta erdietan, Aitor Garzia 12rekin eta Alejandro Lebrano 13 zenbakiarekin. Ezkerraldetik Mikel Bidegarai baloiarekin eta aurrera joan zaio, beraz Uztartze Bildua ez du baliatu Anartz Elosegi jasotzeko. 15 zenbakiarekin Bilbotarren taldean Igor Uerga eta ordezkoetan Eneko Peralta, Borja Gutierrez, Bruno Ranera,
Jose Manuel del Villar, Josu Mendizabal, Jordi Bizandi, Jordi Lominazote eta Inigo Mendizabal. Lominazote. Hernanin berriz, Uztartze bildua jokoan jarriko duten bitartean, lehen lerroan aritu diren, aia batzuk jondirelako. Eneko Noriega eta Beñat Iradi Arroñak, gogoratu Eneko Noriega zelaia utzi duela, Ugaitzotaino azalkaria, Ugaitzotainok ere utzi du zelaia, bigarren lerroan Iñaki Otaegi eta Jose Luciano Adezia, 4-5 eta hirugarren lerroan 6 zenbakiarekin Kepa Minjangos, ezkerre galean, eta eskuinen galean David Pelaz, 8arekin Giltza Mikel Perez. Uztartze irekia Santiago Muñoz, Uztartze erdia, esan nahi genuen, Santiago Muñoz, 10 zenbakiarekin Pello Perez aritu da lehen zatian, baina bere ordez, Martxel Aramendi zela iratu da. Ezkerre galean, hirulaurdenetako lerroan, Oier Laskurain eta eskuine galean Mikel Bidegarai, eta erdietan, 12 zenbakiarekin Eneko Garzia eta 13arekin Igor Etxeberria. Eta hirulaurdenetako lerroa izteko, 15 zenbakiarekin Nartze Losegi. Hasiera batean ordezkoak ziren, Einaut Gorostidi, Asier Arronategi, Adrian Sánchez, Xabat Erroizenea, Ekain Perera, Xavier Lucas, aipatu dugun Martxel Aramendi, baina orain sartu da, bigarren zatian da, eta Aimar Gorrotxategi. Eharki, badakizu gaur egun, ditugun teknologi esker, edozein mezu ailegatzen zaigula eta eskertzeko dudarik gabe. Izan ere, orain arte, nonbait esan dugu taldearen izena, Bilbotarren taldearen izena, gaizki nonbait eta zuzenduko dugu. Badakizu Universitario Bilbao Rugby taldeak Balteksa duela izena. Balteksa. Guk okerez banago Balteska esan dugu, baina ongi da. Eta gaina eskertzekoa, entzuleek, ikus-entzuleek, tarteka mezuak bidaltzea. Tira, 15 esanik, eta aipatuta epailearen izena, Anartz Bilbao, lehen esan dugu, baina jarrai dezagun jokoarekin, eskuine galean, jarri du Uztartze bildo jokoan Erranik, eta baita ezkerrera zabaldu ere, bikain eskura, Anartz Elosegi jaso du, eta elsegul erroraino helduko da. Tartea bikain egin du, eta 50 eta huts partidaren 17. minutuan. Hortaz, 8. segua, Anartz Elosegik. Laizter uste dut, aukeran izango dela, ze jokalari sartu den, zelaira. Eta horrela osatu Erranik jokalarien zerrenda. Zortzien segu egin ditu dagoeneko Hernanik. Eta gauzatu denez behintzate agetela jaurti ondoren, orain Balteksak jarriko du baloia jokoan. Laugarren jardunalari ez egokion atzeratuteko partidua Erranik gogoratu. Garaipen alde handiko garaipena lortu zuela hemen Landare Toki Errugbi zelaian. Laugarren jardunaldia hain zuzen ere,
Gasteizen irabazi ondoren, lehen jardunaldiko norgehiagoka atzeretutaka jokatu zuten, Hernani 51-huts irabazi zion Ferroli joan den igandean. Baina hori, lehen jardunaldiari zegokion norgehiagoka zen. Zigor kolpea bilbotarren kontra, gogoratu lehen aipatu baldin badut ere, Entxakoak Hernanik guztira 37 entsegu ditu eginak, tantuak ere Bizkaia Gernika baina askoz gehiago, 229 tanto egin ditu, kontra hortxe dihardute bi taldeek. Bizkaia Gernika 57 hartu ditu eta Hernanik 40, baina esan dugu bezala erasoan askoz hobeto dihardu Hernanik, horiek biak direlako sailkapeneko buruan, Hernanik 20 punturekin eta Bizkaia Gernika 19 punturekin. Ea ba, beste jokaldi bat Hernanik eskura jokoan duena, ensegolerrutik 7 metrora, Bizkaitarren ensegolerrutik eta bultzaka Uztartzela xoa osatuta, baloia garbi atera ezkero aukera aparta ensego egiteko. Berriro eskuinera, defentsa momentuz, Bilbotarrena aski irmoa da, momentuz, baina baloiaren jabe Hernani beti bezalaxe kasi partida osoan. Ea ba, beste jokaldi bat, beste fase bat, Uztartza irekia, baloia berdegunean da, ensego lerrotik 5 metrora Gipuzkoarrak, eta baloia berdegunetik jaso eta saiatu da ensaioa egiten lehen momentuan, eta orain erori diratenak eta baita ensaioa ederra ere Hernanik beste behin. Dakiguna da bigarren lerrokoak egin duela, ez dakit abeziak edo abeziak. Bueno, ongi da inigo, biste beharra daukak. Bigarren lerrokoak, abeziak egin du, Hernaniarren 9. ensegua hagen parean, eta ondorioz aukera markagailuara heltzeko. 10. alda, bai, markagailuan jartzen du. 10. ensegua dela, beraz, gu ez gabiltza oso ondo matematikan. Baina hortako daukagu lantaldea hemen, Iraola eta Garmendia eta Elosegik kasi partida osoan bezalaxe, transformaketak, bata bestearen atzetik. Markagailuan 74 eta huts markagailuak adierazten du bigarren zatiko 23. minutuan. Ederki baloi luzea, erditik Bilbotarrek atera dutena. Lehen aipatu dizuet, sailkapena komentatu dugunean, Hernanik 37 ensego egin dituela jada. 4 partida jokatu ondoren, eta gaur, beste 10, 54 guztira. Jarrai ezagun partidaren kontaketarekin. Orain bai, orain ari da, Bizkaiko taldea erasoan, zeleratu ditu gainera jokalari freskoak esango genuke, Giorgi Lomianoze, 23 zenbakiarekin Inigo Mendizabal, 21 zenbakiarekin Giorgi Bazandi, beraz, aldaketa desente bi taldeek. Nola Hernanik
ala Balteksak. Balteksak jarraitzen du, baloiaren jabe izaten, baina Hernanik ere erakutsi nahi du defentsan badutela ahalmena. Eskuinera, baino zeharik gabe, metroak abiadura hartzeko metro gutxi eginda, eta ondorioz Hernanik defentsa aparte egin du eskuine galetik, Oier Laskurain badoa, zelai erdien jaso eta gazteak beste ensegu bat Hernaniarrentzat. 11. ensegua hegaletik Oier Laskurainek. Kasi zelai erditik hasita, korrikaldian. Ondorioz, 69 eta huts. Momentuz. Datorren jardunaldian, 6. nahi zuzen ere, ondoko partidak izango dira. Hau, 20an, espaldien badira, egunez aldatzen. Hernanik astin jokatuko du, zarautzen zelaian. Beste norrea bat, Fusek Belenos, Gaztedi, Bera Launika, Ferrol Ourense, Abia Eibar Bizkaia Gernika, eta Balteksa Uribe aldea. Horiek izango dira, urtea amaitzeko okerezkoa gaude azken jardunaldiko norgehiagoka. Hirurogeita bederatzi eta huts, 26. minutuan. Bigarren zatiko 26. minutuan alegia. Uria Gurpilak, Perfreit eta Beiran teknikoak diren den biatek lantegia dira Hernaniren laguntzaile beste lehen aipatu ditugu batzuk, hurbil ere, Merkatal zentrua, Usurbilko eremuan dagoen Merkatal zentrua handia, autobusak ere, Garzia autobusak ere laguntzaile ditu Hernanik, hala nola Arriatzu barazkiak eta Zuaz Nabar lantegia da enpresa ere. Eta lehen aipatu dizuegu, Kursal Eziago poligonoan dagoen eraikuntzako lantegia eta gasolindegia, Abia Karabel. Xoxak behar dira, nahiz eta gorezko B mailan jardun, behar dira gaztetxoen bidaiak, materiala, talde honen garraioak hurbileko baldin badira ere, dena ordaindu behar da. Musutruk oso gutxik ematen dute. Bai, gu markagailu hori behiratzen digu, markagailu gaintzen du 79 huts, baina Inigok aipatu du orain dela gutxi, pare bat tanto gehiago, Inigo. Beraz, 71 eta huts. 71 eta huts. Beira, Inigok esan eta markagailuko arduradunak jarri.
hori da, eraginkortasuna. Alboko sakea, armailaren aldean, lauko hilarak osatuta. Eta bikain, bi eskutara jaso du abeziak baloi hori, eta horren ondorioz eskuinaraldera jokaldia 10 metroko marran, beti Hernaniren zelaian, baina eskura jokatuz hori ezaugarri ona da, eskura jokatzea, nahiz eta zelaia ez egon oso ondo, horrek esan nahi du nagusitzen diarduela Hernani, eta eskura jokatu kontuz, tartekatu egin baita kontrario bat, baina orain zuloak aurkitu du Hernani, zelai erditik arantza dagoeneko, Mikel Bidegarai, eta baloiari eusta lortu dute, Mikel Perez ere sartu da, baina azken momentuan goitikako pasa egin nahian, baina ezin. Ea ba, seguaraino ailegatu da, Hernanik beste fase batean, eta 76 eta huts. 76 eta huts. Okerrezpa gaude, 12. segua. Eraso bat bestearen atzetik, ari dira gauzatzen Hernaniarrak. Inigo ikusi aldezu, zeinek egin duen? Pello Perezek? Pello Perez atera baita, Juanan iraola. Garziak egin du. Abezia. Bai, hemen tarteka elkarri esaten dizkigu gauzak, eta gogoratzen ez Pello Perez zelaia utzi duela lehen zatian, horregatik sartu da Martxela Eramendia. Eta okerrezpanago hemen, ensegu gilen zailkapenean, gaurko partidaren aurretik, Mikel Bidegarai zen esango nuke buruan, 6 ensegu eginda, baina gaur egin ditu beste pare bat, behintzat bai, beraz, bera jarraitzen du 8. Eta Anar Zelosegik ensegu gauzatzea agean jodu baloia. Beraz, hortxe geratzen da markagailua, 76 eta huts, 31. minutuan. Alegia, 30. minutuan egin dute Hernaniarrek, 12. ensegua. Gero, zailkapenean Anar Zelosegi zegoen, partida hasi aurretik lau ensegu eginda. Kepa Mijangos, Igor Etxeberria, Mikel Imaz eta Di Filippo, 3 ensegurekin zeuden urren. Eta gero, Beñat Arizeta, Mikel Perez eta Beñat Iradi, binarekin, baina gaurko enseguak kontuan hartu gabe. Gaurko enseguak kontuan hartu gabe. Ea ba. Bilbotarren esparruan, eremuan, jarriko du Martxel Aramendi jokuan, baloia. Partidaren epaile, Anartz Bilbaok agindu du, baloia izan dadila, Hernaniren alde, eta Martxel Aramendia jarriko du jokoan. 3. lerroraino ailegatu da baloia, Mikel Perez jaso, eskuinera zabaldu eskura, Urumea aldetik, eta baloia bizkutela jaso ondoren, jarraitzen dute eskuinera berriro, baina Laster ezkerraldera joko dute, horrengo fasean, baina defensa ona, Bilbotarrek, Texak, eta saiatuko dira baloi hori, bidaltzen zango zuzterik ez bada ere. Baltexa baloiaren jabe, Uztartze irekia, 22 metroko lerroan, beti ere beraien zelaian, Bilbotarren zelaian. Baltexak jarraitzen du, baina ozta baloiaren kontrolean. Hernanik defensa oparoa egin nahi baitu, edo egiten diardu, eta azkenean defensako ostika da, baina ez du ateratzea lortuko, albora ateratzea legia Mikel Perez gibelean zegoen, hor zain, arratoiak edo xaguak, xaguaren zain egoten diren
bezalaxe, eta azkenean Bilbao epaileak zigor kolpea adierazi du, Hernaniren alde albora botako dute segurazki, eta hortik abiarazi berriro jokoa, 34-35 minutuan jada. Etena jokoan, zelaiak badu han sarean ikurrin bat, horren parean ari ziren hernaniarrak hitz egiten jokaldi antolatzeko, eta orain ensegulerrotik 5 metrora aterako dute hernaniarrek alboko sakea, eskasa. Segurazki ardialdean baloia bi eskutan jaso, Uztartzela esioa osatu, eta bultzaka aukera ederra ensegu egin ahal izateko, ea ba. Aurrean, kasu honetan, Uztartzela esioa, baina barrutik baloia pasea eginda, barrualdetik, hortxe ensegu lerroan, eskuin egalean, urume aldetik, baloia ezkerraldera, urrengo jokaldi fasean, nola edo alea pasea luzatu, Mikel Bidegaraik egingo du, putzutxoan, ez dakigu, bai, ala ez, bai. 13. ensegua, Mikel Bidegaraik, beraz lehen esan dugu ensegu gilean sailkapen buru zela Hernanin, gaur beste oker espano 3 egin ditu. Hain justu ere, bigarren zatiko 36. minutuan egin du. 36. minutuan egin du. Mikel Bidegaraik. Beraz, Mikel Bidegaraik lehen partida hasi aurretik 6 ensegu zituen eginak, eta baita pasa ere. Anartz. 70. Anartz Elosegik markagailuratu du. Esan dugun bezala Mikel Bidegaraik 6 zituen eginak, gaur beste 3 okerrezpa gaude, 9, hor jarriko da, sailkapeneko buruan ensegu gilei dagokienez. Laurogeita 3 eta huts, aitzinetik aurretik Hernani, 13 ensegu eginda, ja kontuak ez dakit oso ongi ari garen, baina bueno, pentsatzen du baiet. 13 ensegu. Ez pare hemen mailan gaude eta guztiak. Denon artean egingo dugu zerbait. Baina nira hola. Hernaniko jokalari ohia eta veteranoetan diharduena. Gaur gainera, edo azken aldian, ordenagailuarekin lanean. Inigoren laguntzarekin. Zelai erdian jokoa. Teksa nagusi edo baloiaren jabe. Uztartzeirekia antolatu eta mundu guztia erabat lokaztuta. Argi naturaleria desagertzear, beraz zelaiko argi artifizialekin, argiztadura artifizialarekin, eta zer adierazi du epaileak zigor kolpea. Bizkaitarren kontra. Okerezpanago, Anartz Elosegik soilik estaten joan, baina okerezpanago, bai, bat gauzatze ensegu transformaketa bat
ez du asmatu. Gainerako guztiak pasa ditu. Hagen artetik pasa du baloia aukera izan duen guztietan. Egia esan, ja argi gutxi zelaian, jokalariak erabat lohituta, lokaztuta, eta guk ikus dezakeguna da, baloia nondik nora darabilten eskuan, batez ere Hernaniarrek eskuan jokatuz. Batez ere Hernani eskuan jokatuz. Eta alboko sakera edo albora bidali dute baloia ostikoz, Laster amaituko da partia, arauzko denbora amaitu da, baina gogoratuko dugu nola izan dituen emaitzak Hernanik lehen jardunalditik gaurdaino. 51 eta huts, atzeratutako partiduan joan den igandean, Ferroli. Bigarren jardunaldiko norgehiagokan, 7 eta 50 Launikaren kontra Iruñean. Ikus dezagun, ensaioa izan daitekelako, luze, hilaratzean, baloia ezkerraldera, eskura jokatu da, tartea ederki bilatu du. Tartea ederki bilatu du, eta 14. ensegua. 14. ensegua. Zeinek egin duen, Laster esango digu Inigo. Ez dut uste Noriega zelaian dagoenik. Lehen lerroak egin du enseguan, Laster irudiak, Garmendiak ateratako irudiekin. Ea eskasa errepikatu da ikusten dugu, luze, bikain jaso bi eskura, Martxel Aramendik zabaldu ezkerretara, eta hor zuloa egin duena, okorezpanago, garaira horrekin bigarren lerroko izango zen. Eta Narzelosegik berriro gauzatu egin du. 85 eta huts. 85 eta huts. Lehen aipatu dizuet, alegia, hirugarren jardunaldiko norgehiagokan, Hernanik 80 eta 19 irabazizion Abi Aibarri. Laugarren jardunaldian, 14 eta 28 irabazizion Gaztediri, eta gaur, azkenik, 80 eta huts. 80 eta huts. Amaitutza demandu partido Bilbao epaileak, eta gogoraraziko dugu, 80 eta hutsekoa transformatu egin duela Narzelosegik, eta ensegua aurretik Gorrotxategik. Aimar Gorrotxategik egin du, ensegua hain zuzen ere, 81. minutuan, Aimar Gorrotxategik. Beraz, 5. jardunaldiko norgehiagoka, amaitutzat eman genezake, labur bilduma egingo dugu. Alba dugu, eta gogoratu, Hernanik lehen postua jarraituko duela, lortutako 5 puntuak gehituz sailkapenari. Hain zuzen ere, guztira 15 ensaiu egin dituelako. Jokalariak zelai erdian elkar agurtzen. Eta sailkapenari gainbiratu emango digu, beraz, Hernanik 5 jardunaldi jokatu ditu, 5 garaipen lortu ditu, partidari galdu gabe, guztira gaurko norgehiagokan eginteko enseguekin 52 ensegu ditu eginak, eta sailkapeneko burua da Bizkaia Gernikarekin batera, beti ere Bizkaia Gernika baino puntu bat gehiago momentuz. Bizkaia Gernikak ez duelako jokatu.
datorren jardunaldian gogoratuko dizuet, 20an, aldaketarik ez bada, Zarautzen jokatuko duela Hernanik, Asti zelaian, Zarautzen kontra. Laburpena ez da batere zaila guretzat, izan ere Hernanik arlo guztietan erakutsi du bere akuilua, arlo guztietan nagusitu da, horri esker egin ditu 15 segu, eta askotan, sarritan, bilatu dute erasoan, bilatu dituzte hegalak, bai ezkerreko hegala, bai eskuineko hegala, eta hortik izan dira, ensegu gehienak horrek esan nahi du, eskura ongi erraz jokatu dutela, tarteak ere erraz aurkitu dituztela, eta ondorioz, zein alde batean, zein bestean, enseguak sarritan pausatu dute baloia, enseguak eginez. Orain beraz, lehen postuan jarraituko du Hernanik, 25 punturekin, eta urtea amaitzeko Zarautzen kontra derbia izango du, Gipuzkoaren arteko derbia, Zarautze 6. postuan da sailkapenean. Hemen ez du beste gauza handirik esateko, ilundu zaigula erabat, zelaia lokaztuta, bi taldeta jokaria elkarri helduta, amaiera emanez norgehiagokari, eta lehen zatian, partida honetan, Hernanik Alteksa taldearen kontra jokatu duen partidan, lehen zatian 38 eta huts, eta gero, pixkanaka, enseguak egiten jarraitu Oier Laskurainek, bigarren zatiko lehena, 72 hutsekoa Abeziak, 79koa Oier Laskurainek, 79 eta huts esan nahi dugu, Anartze jarraitu du gauzatzen ensegu guztiak, agietaratzen, baloia agin artean sartzen, eta puntu asko lortu ditu gaur, zangoz besterik ez bada ere, 76 eta hutseko 30. minutuan, 12. ensegua Abeziak, jarraian 81 eta hutsekoa Mikel Bidegaraik, 13. ensegua izan da hori, eta gero, partidua amaitu aurretik, 83 eta huts, 85 eta huts Aimar Gorrotxaetik egin duen segua, eta 80 eta huts Anartze berriro. Beraz, horrek esan nahi du, 5 minuturo, 10 minuturo ensego egin duela Hernanik, tarteak erraz aurkituz, eta jarraitzen duela, sailkapeneko buru, jokatutako partida guztiak irabaziz. Gure partetik, hemendik talde osoaren eskerrak emanez, aio, datorren partida arte hemen Landaretokin.